Unaudei, nahi duzun neurri eta doinuan hiru bertsu osatzeko gaia. Zure etxean, zein da gauzarik baliosena? Zure etxean, zein da gauzarik baliosena? Bata da Sebas, bestea Miguel, burua daukate egan, dena nahi diegu eman, gure etxera etorri ziren, aita tamaren aukeran, aita tamaren aukeran. Naizta ez duten nere amaren, bularretik inoiz edan, ibiltzen dira primerain, orain 3 urte hartu genitun, gure etxean arreran, taiek zenbat eman didaten, nik zenbat eman diedan, nik zenbat eman diedan. Naizta askotan erran diedan, mutil tranquil egon zaite, nik zenbat ditudan maite, nere besoak zabaldu eta nik ez du dudatzen bate, nik ez du dudatzen bate. Baina ikastolan zenbat guraso, sentitzen dira aparte, integratu bai jotake, integratzekoak beraien aurren, klasekide diren arte, baina bederen gure etxean, familia bat daukate, familia bat daukate. Naizta klasean ustez ez duten ukan behar den nibela, dira bi mutil, bi perla, eta etxean horren xintxoki ikusten ditut horrela, ikusten ditut horrela. Naizta giroa ez den izaten, beti nahi bezain epela, ta gero sortzen den gerla,
nere besotan hartu ohi ditut, nere anaiak bezela, eta orduan konturatzen naiz, merezi izan duela, merezi izan duela.